Es un colegio muy familiar, es un colegio que te acoge muy bien, que te acompaña. Umiek gustora dauz, ez dabe sentitzen hau dela behar bat, azkenien euren familiaren zati bat da. El trato es mucho más diferente, muy caluroso. Oso ikastetxe euskalduna da, egia da euskarari garrantzi itzela ematen jakola arlo guztietan. Gaixorik dagoenean be bai, ama, jo, triste nau ez noalako eskolara, eta ez doazlako nire lagunak ikusten, eta bai, jo, oso pozik dator. Pues el Maisu es como súper, que hace como todas las actividades súper dinámicas, súper involucrado. Lo que se está viendo en las universidades o en los centros ya de más edad es una orientación al estudio más parecida a la que ahora mismo tiene Karmengo Ama o que a la tradicional de toda la vida en el recorrido de la educación. Bueltan daukagun mundua digitala da, gure seme-alabak, tableta, telefonoak, telebista, azkenien, bueltan dekien dana horrelakoa da, eta orduen ondo dau, hezkuntzatik, ja erakustea, baliabide horrek, ondo eroatea edo, jakin dezelan, erabili behar direzen, gailu guzti horrek, ezta? Me he dado cuenta de la importancia del aula de psicomotricidad y aquí, sí que lo tienen como súper, súper, le dan mucha importancia a ese aspecto. Los dos hijos han participado en los proyectos de robótica y yo cuando vi lo que llegaron a hacer en su momento en la presentación del proyecto y tal, me quedé asustada de todo lo que habían aprendido. Me parece un aprendizaje terrible el que se dio allí. Nik ikusi dut, nire ume txikiek urte bigaz, koloreak ingeleraz dakiz, bai ikusten da txiki txikitatik, ja euren, bueltan eta abestietan eta rutinatan ingelera ja sartuta dagoela. Da, bizi garen munduan oso garrantzitsua da. La verdad que es todo muy divertido en el centro. Tiene cosas súper, súper chulas, sí. Bai klasean eta klasetik kanpo egiten diren, bai kirol ekintzetan eta holakoetan. Funtsezkoa da euskaraz hitz egitea eta euskara izatea bai ikasleen, bai irakasleen eta bertan lan egiten daben guztien, hizkuntza. Nik pentsetan dut oso ondo kudeatuta dagoela zentru honetan, jantokia, nik pentset umietan ikusten dut, oso pozik dauzela. Batzutan esaten dabe etxien, gehiago gustatzen jakela ikastetxean jaten dabena etxien dekogune baino. Eta, be bai pentsetan dut, horretan, hezkuntza moduen be bai azaltzen dotzie elikagaien garrantziak, ze talde dauzen, zer dan elikagai, osasuntsu batzuk zeintzuk direzen, eta hori be bai, ikasketa prozesua da, eta nik pentsatzen dut jantokia be horretan, sartuta dagoela. Siempre he visto que este colegio se ha adaptado perfectamente a cualquiera de las necesidades que haya tenido cualquiera de mis dos hijos. Y los críos sí, utilizan palabras que yo no conocía a su edad. A veces me habla de empatía, que han aprendido la palabra empatía, y entonces te das cuenta de que ya empieza desde que son bien pequeños, sí. Taupada gela, euren, berenganako reflexio momentuak edo psikomotrizitate gela, holako gauza batzuk, ez dira hain akademikoak, baina nik pentsatzen dut oso ondo dauzela be bai pertsona moduen, lantzeko. Azkenean, ikastetxea familia bat da. Guk daukagun harremana, irakasleekin eta zuzendaritzarekin eta oso oso estua da eta horrek asko laguntzen dau. La cercanía que dan a los chavales, a las familias, los valores que transmiten, la capacidad que tienen para dar a cada niño lo que necesita justo en el momento que lo necesita. Pertsona ona izatea bizitza honetan oso garrantzitsua da eta ikastetxe honetan, materia ezberdinak irakasteaz gain pertsona ona izaten ere nik uste dut erakusten dela eta hori oso garrantzitsua da.